Hondarribiko kaleetan desfilatzen alarde egunean Jaizkibel konpainia parekidean kale nagusia izan da iraganean istilu gune nagusia, baina emakumeak berdintasunez parte hartzaren aurkakoen bizkarra emateko keinuei gaina hartu diete txaloek. Izturriaren aurretik Hondarribian ospatu zen azken alarde egunean 2019an lehen aldiz lortu zuten kale nagusia konpainiaren aurkako plastiko beltzik inork zabaldu gabe igotzea eta gaur berdin izan. Aldarriak ordea bizirik dira, hau baztertzaia da oraindik alardean, eta ohi dutenez, justu haren aurretik desfilatu dute Jaizkibel konpainiako gizonek eta emakumeek iragan 25 urteotako helburu berarekin alardearen parte izan nahi dutela aldarrikatzeko. Oiana Etxebarrieta Jaizkibeleko kapitainak pozik hartu du ostegun honetan jaso duten babesa eta konpainiaren izenean Txomin Sagarzazu Hondarribiko alkatari mezu argia helarazi dio. Hain zuzen ere, hilabeteko epea eman dio alkatari konponbideak bilatzeko elkarrizketa mahai baten buru izan dadin. Arratsaldeon guztioi, entxeuak jendetsuak izan dira eta gaur ere oso jendetsua izan da Jaizkibel konpainiak hasitako Hondarribiko alardea ala babes sozial gero eta handiagoa dutela nabarmendu du Etxebarrieta. Aurten 25 urte dira Hondarribiko alardean emakumei eskopetero gisa desfilatzeko aukera ematen dien konpainia sortu zutela. Hala argi esan du alarde parekideko kapitainak herria aldaketa gosez dago eta horri erantzun behar zaio. Entzun nola zuzendu zaio Hondarribiko alkatari. Alkateari duela pare bat egun bidali genion gutun bat eta gaur berriz ere mahai gainean jartzen dugu eskaera hau, behin Hondarribiko jaiak amaituta, hilabeteko epean jar dezala martxan elkarrizketarako mahai bat berak lidergotza hartuta, herritar guztion alkatea denean. Uste dugulako badaudela aukera, badaudela agente ezberdinak, alardearen inguruan mugitzen ari garenak eta eskatzen ari garenak soluzio bide bat. Beraz ez dezagun itxaron, datorren irailaren 8 aurreratu gaitezen urte oso bat daukagu eta zergatik ez datorren urtean ospa dezagun denok batera. Ohikoa denez Jaizkibel konpainiak babes instituzional eta politiko handia jaso du kale nagusian, besteak beste Arartekoaren ondokoa, emakundeko zuzendaria eta Euskal Herria Bilduko, Alduko eta Ezker Anitzaioko ordezkariak izan dira bertan. Noski beste batzuen hutsunek ere leku hartu dute, artean Gipuzkoako Aldun Nagusiarenak edota Eusko Jaurlaritzako lehendakariarenak. Bada jarrera horri heldu dio gurean ere Kortajarena Euskal Herria Bilduren Eusko Legebiltzarreko koordinatzaileak. Izugarria izan dela Jaizkibel konpainia ikustea 1000 lagunetik gora desfilatzen ikustea alarde parekide horretan. Eta nik izaskun Larruzkainen hitzekin geratzen naiz, izugarria izan omen da, ez dut aukerarik izan gaur han egoteko, hemendik hau bukatuta arabidea ingo dugu Jaizkibelekin batera ere atzaldeko buelta hori egiteko, baina entzutean nola sentitu diran, ze zoriontasun sentitu duten kale nagusi horretan barrena gaurkoan txaloak nagusitu direlako, emakumeak alardean parte hartzeko aldarrikapen hori nagusitu dalako. Hala laster gara bueltan Hondarribiko alardaren ingurukoekin, lehenago baina bada beste lerrobururik. Ikasturtea martxan da Hego Euskal Herrian, pasaden astean ordean, Ipar Euskal Herrian izan zen eskola sartzea, eta modu berean ikasturtea hasi dute sehaskako ikasleek, ikasturteko erronkak aipatzeko agerraldia egin duten, eta bertan adierazi dutenez azterketak euskaraz pasatzea lortzeko lanean segituko du sehaskak. Horretan Ipar Euskal Herriko diputatu eta senatariak irailaren 14an bilduko dira, Frantziako hezkuntza ministroaren kabinetarekin, eta halaxe aritu da bilkuraz Peio Jorajuria sehaskako lehendakaria. Gibelapen horiek ezabatu behar ditu ministeritzak eta horiek berriz baimendu, hori da lehen urratsa konkretua egin behar duena gure ustez, horiek egiten bali ditu, hobe eta elkarlanean aintzatzanko gira urtean zehar euskara garatzeko. Ez bali bada, seinale positiborik, ez bali bada neurririk, begu berriro, karrikarat jautsiko gira eta iaz hasi ditugun mobilizazioak hasi ditugu aurten ere, borroka hori irabazi behar dugu, gure aurren eskubide kontu bat da, ez dugu lasatuko eta ez bali bada 14an trenkatzen, berantago trenkatuko da, baina guk gehiamendu hartu dugu borroka hori irabaztea.
Ondoezak jota langile bat hilda Elgoibarren lab sindikatuak jakitera eman duenez, hildakoa ondoezik sentitu zen irailaren 2an eta iragan asteburuan zendu zen Mendaroko ospitalean. Sindikatuaren zenbaketaren arabera aurten Euskal Herrian bere lanpostuan hildako 54. langilea da eta laneko 17. heriotza istripu ez traumatikoan. Labek salatu duenez, enpresa horretan egondako enplegu suntsiketak eta atozen kaleratzeek langileen egoera larritu dute eta haien ezin egona areagotu. Gai berean gogoratu du egungo sistema neoliberalaren lan karga eta presio gero eta handiagoa arrisku faktore dela eta hain zuzen gehien ugaritzen ari den arrisku faktorea psikosoziala dela. Alde hortatik Eusko Jaurlaritzari eskatu dio osalan egokitu dezala arrisku faktore horri aurre egiteko. Eta lan arloaz hitzarmena berritzeko elkarrizketak berriro abiatu dira gaur Arabako metalean, hilaren 11erako deitu dituzten greba egunen atarian. Hala ere, sindikatuek iragarri dutenez, SEA patronalak negoziatzeko aukera galdu du. Beraz, momentuz iragarritako mobilizazioek eta lanuzteek bere horretan jarraituko dute. Ibai Intxaurondo lab sindikatuko kideak aurreatu digunez, hurrengo astean hasiko dira mobilizazioekin. Datorren astelehenean, irailaren 12an, delegatuen asanblada burutuko dugu eta ostean, gainontzeko intersindikaleko sindikatuekin batera, lakoaren aurreran mobilizazio bat burutuko dugu. Izan ere, instituzioek asko daukate esateko eta asko daukate egiteko. Besteak beste, sektore publikoan metaleko langileen subordinazioa bermatzen dela asko egiteko dute eta ez bere plikatzen ari. Julen Arzuaga Euskal Herria Bilduko legebiltzarkideak jakinarazi duenez, Euskal Autonomia Erkidegoko udaltzaingoak koordinatzeko batzordaren barruko lantalde bat lanean ari da. Udaltzaingoak suzko armak erabiltzari buruzko dekretu baten proiektuan haren erabilera derrigortzeko asmoz. Bada aukera horren inguruan Josu Erkoreka segurtasun sailburuak esan du, hainbat epaik behin eta berriz azpimarratzen dutela udaltzainek ere armak eraman behar dituztela entzun. Baina, debatea hortze dago, eta legeak esaten du, udaltzaingoetan ere poliziak direnez eta horretarako funtzio batzuk egokituta katenez egin behar dela. Eibarren kasuan egin zen hori, eta epailea hemengo justizia auzitegi nagusia argia eta kontundentea izan ikuspuntu horretatik bere doktrina sartzen. Bestaletik, independentziarako indarra lelopean manifestaziora deitu du sortu, irailaren 11erako igandean, arratsaldeko 1:30 abiatuko da mobilizazioa Donostiako bulebarretik. Gizartea garai ez egonkorra eta larria bizitzen ari dela adierazi du sortuk, eta nabarmendu ezin dela etsipenean erori gurean izan da gaur, Aritz Saiuz sortuko kidea. Eta ikusten dugu, itsaso mugitu honetan, herri honek eraldaketa bat behar du. Zeren, momentu hauetan, herri honi bestelako begirada batekin egin behar dio oso. Eta hortako, ingurura begiratu behar du. Aurrez aurre, herritarrei, pertsonei zuzenean erreparatu, entzun, eta herriarekin, jendearekin egin herria. Eta horretara dator independentziarako indarra, eta esaten dugu, ez da aldarri soil bat, baizik eta guztia alda ezakeen indarraz ari gara. Eta lerroburuekin bukatzeko beste kontu bat atzo Ordiziako 59. gazta txapelketa izan zen, 58 parte hartzaile izan ziren, eta Laleze gaztandegi arabarrak irabazi zuen. Eli Gorrotxategik Laleze gaztandegiko jabeak azaldu digunez, oso pozik daude irabazten duten lehenengo aldia delako. Plazaratutako gazta, gure gazta guztiak bezala, gure arkumen gatzari naturalakin egitakoa zen. Eta hau, atzokoa, martxoko gazta bat zan, eta ketua. Eta, oso pozik gaude. Lerroburuak horrela iritsi da eguneko argazkiari heltzeko unea. 1000 lagunek desfilatu dute Jaizkibelekin Hondarribiko alardean, konpainia parekidearen aldeko oihuak nagusitu zaizki emakumeen parte hartze, parekidearen aurkakoen keinuei gainera. Urria amaitu aurretik aldeen arteko mahai bat eratzeko eskatu dio Jaizkibelek alkateari. Udan Arriolankida izan da bertan.
Goizean goiztik Hondarribiko kalea jendez gainezka ikusi ditugu txilibitua jotzen zaldi gainean eta benetan inoiz baino jende gehiago elkartuela aurtengo alardean. Bai, alarde parekidari zein tradizionalari edota baztertzaileari harrera egiteko. Esan dezakegu kale nagusia zeharkatzen ari zenean Jaizkibelgo konpainia, inoiz baino harrera hobea egin diotela konpainiari jendetza inoiz baino jende gehiago elkartua bertan eta ez diote jarrera txarrik izan dira batzuk bizkarra eman diotenak, baina orokorrean babes beroa eta osoa eman diotela esan dezakegu. Arratsaldean desfilearekin jarraituko dute, goizeko aia da amaituta, tradizionalaren baztertzearen aurretik egin behar izan du Jaizkibelgo konpainiak hoi bezala, baina beraiek ere esan dute, inoiz baino babes handiagoa jaso dutela eta jende horien artean gehienak azpimarratzekoa gazteak izan direla. Hondarribiko alardaren bezperatan Txomin Sagartzazu alkatari gorretako gutun baten edukia ere ezagutarazi du Jaizkibelekaren bidez, gatazkan inplikatutako aldeen arteko elkarrizketa sustatzeko eskatu dio konpainia parekideak. Oiana Etxebarrieta Jaizkibel konpainiako kapitainak egin du publiko asmoa. Oiana Etxebarrieta Jaizkibel konpainiako kapitainarekin izateko aukera izan dugu eta berak ere alaxe zioen aurtengo alarde parekideak inoiz baino harrera hobea izan duela eta herriak eskatuta eta Jaizkibel konpainiatik ere alaxe eskatuta hilabeteko epea ematen omen dio Hondarribako udalari elkarrizketa amai bat martxan jartzeko eta liderkotza berak hartu dezan auzi honi irtenbidea bilatzeko topatzeko. Izan ere, esan bezala aurtengo alarde parekideak inoiz baino harrera hobea izan du eta bertan ere jendea geroz eta gehiago izaten ari da parte hartzen. Uste dute badela garaia eta aukera badaukagula naturaltasunez egoera honi aurre egiteko. Esaten genuen bezala, ezinbestekoa da gure ustetan elkarrizketa prozesuak abiatzea, ezberdinen artean, elkarrizketa bat abiatzea, jendarteak dagoenako erakutsi duelako presutasun osoa duela guk Alamedara bidean jungarenean gure arrankada egin baino lehen beste hainbat konpainiekin kointziditu dugu, arazorik gabe egin dezakegu beraiekin, ikusi dute, beraien atzetik eta beste batzuen aurretik joan garela, inolako arazorik gabe eta hori da falta zaiguna kale nagusian, rekorrido guztian zehar. Eta ez dela ezer gertatzen nahastu egiten garenean, are kontrakoa, erreztu egiten ditugula gauzak, hobeto pasatu dezakegula, eta behingoagatik jendeari ezberdintasunean eta banaketan ospaketa egitera derrigortu ordez, denak batera egiteko aukera hori zabaltzea ezinbestekoa dela. Duela pare bat egun bidali genion gutun bat eta gaur berriz ere mahai gainean jartzen dugu eskaera hau, behin Hondarribiko jaiak amaituta, hilabeteko epean jar dezala martxan elkarrizketarako mahai bat berak lidergotza hartuta, herritar guztion alkatea denean. Ohikoa denez Jaizkibel konpainiak babes instituzional eta politiko handia jaso du kale nagusian, besteak beste Ines Ibañez maeztu Arartekoaren ondoko Aitazkun Landaida Emakundeko zuzendaria eta Euskal Herria Bilduko Aldunko eta Ezkeranitzailuko ordezkariak hartu dituzte udaletxeko arkupean. Noski batzuen utxuneek lekua hartu dute ere, hori bezala, ez dira bertan izan esaterako Markilenano Gipuzkoako aldun nagusia, Txomin Sagartzazu Hondarribiko alkatea bera, ez da Iñigo Urkullu EAeko lehendakaria ere. Instituzioei dagokienez azpimarratzekoa 1986 urtean Andreak emakumeak alardean sartzen saiatu zirenetik Jaurlaritzak 4 lehendakari izan dituela, Gipuzkoako diputazioak 4 ahaldun nagusi eta Hondarribiko udalak 3 alkate, denak gizonezkoak izan dira eta bakarra joan da desfilari harrera desfile parekidari harrera egitera. Soilik, soberanistek egin zioten harrera alarde parekideari 2011 eta 2015ko alardei dagokienez eta aurtengoan ere hementxe izan dira EH Bilduko Elkarrekin Podemoseko edota Emakundeko kideak harrera beroa eginez. Babes adierazi berriro ere Jaizkibel konpainiari eta gaurko urte berezian 25 urte urruna betetzen dute eskerrak eman egindako lan guztiagatik eta euren konpromisoagatik, uste dut hori azpimarratu behar dela. Beti esaten dugu tradizioak testuinguru konkretuan sortuak direla
baina garai berrietara egokitu behar direla, eta egokitze prozesu hori ez dela, tradizioaren kontra egitea, baizik eta emakume eta gizonei eskubide berbera ematea, beraz, aberastea, ez da. Euskal Herria Bilduko emakume eta gizonak beste urte batez Jaizkibel konpainiari gure babesa ematera etorrera, eta 5 urte hauetan egin duten lanagatik, egin duten borrokagatik, askatasunaren arte eta jaiak guztion artean ospatu eta gozatzeko egin duten lanagatik. Iruditzen zaigu Euskal Herrian, hainbat eta hainbat tradizio 21. mende honetan eguneratu direla, baina oraindik ere badaude minez, eta horietako bat Hondarribia da. Zaigu oinarrizko eskubide bat berdintasuna urratu egiten dela, eta horregatik eskatzen diogu Hondarribiko udalari, Gipuzkoako diputazioari eta Jaurlaritzari urraketa hori amaiera jarri dezaiela. Handikan areta aurrerago joan behar dugu, gizarte honetan oinarria izan behar duelako berdintasuna, eta berdintasunak dakartzan gauza guztiak. Ez beraz, etorkizunean ikusi beharko genuke ez bi alarde bat eta bestea bere aldetikan ateratzen baizik eta alarde bakar bat. Hala baztertzailea da alardea oraindik, eta ohi dutenez justu haren aurretik desfilatu dute Jaizkibel konpainiako gizonek eta emakumeek iragan 25 urteotako helburu berarekin alardaren parte izan nahi dutela aldarrikatzeko. Jaizkibel konpainiako 25 urte bete ditu emakumeak, Andreak, alardean sartzen hasi zirenetik. Hasiera batean gutxi batzuk ziren, iskanbila handia sortu zen hemen Hondarribian, baita Irunen ere, baina esan bezala aurtengo alarde parekidean jendetza elkartu da bertan, 100 gizonezko eta emakumezko ikusi ditugu alardean parte hartzen, eta esan daiteke oraindik bide luzea dutela aurretik, baina itxaropentsua aurkitzen direla. Hondarribian eta Irunen alardeetan gizonen pare parte hartu nahi zutela aldarrikatzeko bidean batera sartu ziren orain 25 urte. Mendela ordena berdintasunaren eta duintasunaren aldeko borrokan. Aurten kaleetara itzuli dira pandemiaren etenaldiaren ostean. Jaizkibel konpainia urteroko eran atera da desfile baztertzailearen aurretik, goizeko 8etan. Konponbiderik ez da bideratu izurriaren urteetan, baina aldaketa gogoa agerikoa izan da. Mendela orden honetan emakumeak alardean aldarriak izugarrizko indarra hartu du, 11 aldiz biderkatu da. Emakume hauek zabaldu zuten bide zidorra bide bilakatu da dagoeneko. Dena dela, alardea ez da oraindik parekidea, eta beraz Jaizkibelgo konpainiak argi du oraindik ibilbide luzea geratzen dela berdintasuna lortzeko. Azken urteetako alardeak tirabiratsuak izan dira, baina jende alde sumatu dute espaloietan, eta desfila bera ere jendetsua izan da. 100 pertsona bildu dira asko gazteak. Azpimarratzeko abestalde 1996an emakumeak alardean sartzen saiatu zirenetik, Jaurlaritzak 4 lehendakari izan dituela, Gipuzkoako diputazioak 4 aldun nagusi eta Hondarribiko udalak 3 alkate. Denak izan dira gizonezkoak, eta bakarra joan da desfile parekideak txalotzera. Soilik Bilduren aldundiak adierazi zien babes zabala Andrei, eta arkabiatu zuen azken urtetako konponbide prozesu sendo bakarra. Gauzak horrela bide luzea du auzi honek, aldarriak ordea bizirik dirau. Baztertzailea da oraindik alardea, eta ohi dutenez justuaren aurretik desfilatu dute Jaizkibel konpainiako gizonek eta emakumeek, iragan 25 urteotako helburu berarekin, alardearen parte izan nahi dutela aldarrikatzeko. Eta ekonomia arlora ingu jauzi orain aipatu dugu lerroburuetan ere gaur Arabako metaleko mai negoziatzailea batu da, hala ere sindikatuek iragarri dute SEA patronalak negoziatzeko aukera galdu duela. Hilaren 19an berriz elkartuko dira eta ezustekorik ez badago irailaren 21an, 22an eta 23an lanuzteak egingo dituzten ere agartia. Gaur goizean Arabako mai negoziatzailea batu da, hala ere ez da aurrera pausorik egon. Beraz, sindikatuek iragarri zutenez grebak eta mobilizazioak egongo dira, aurreratu zuten jada udako oporraldia amaituta lan gatazkak areagotu egingo zirela, baita lanuzteak eta grebak ere. Izan ere langileen erosteko ahalmena ez galtzeko premiak
eta inflazio tasa handiak zaildu dituzte zenbait sektoretako lanitunak gaurkotzeko negoziazioak. Amaitu berri da, gaur iraiak 8, SEADekin, bai negoziatzaileak Arabako Metalak zeukan bilera. Bilera honetan, berriro ere, mugimendu txiki-txikiak egin badu ere, oraindikan gai asko ez daude maiaren gainean. Besteak beste, hitzarmenaren iraunaldiaren bitartean KPIa bermatuta egotea, lan istripu edo gaixotasunengatik bajak hobetzea, komplementuak hobetzea, edo jardunaldia jetxiera, besteak beste. Hori dela eta, laben uste dugu jarraitu behar dugula, borrokarekin, eutsi behar diogula pultsuari, eta horretarako, datorren astelehenean, irailaren 12an, delegatuen asanblada burutuko dugu, eta ostean, gainontzeko intersindikaleko sindikatuekin batera, lakuaren aurrean mobilizazio bat burutuko dugu. Sindikatuen aburuz, SEAK negoziatzeko aukera galdu du, eta gogorazi dute ekainean patronalak bertan bera utzi zuela jarrita zuten hitzordua. Da, greba prestatu, greba egin eta patronalari erakutsi indarra daukagula. Sindikatuek adierazi dute hitz egiten jarraitzeko nahia dutela. Hala ere uste dute greba dela behar duten lan hitzarmena lortzeko bide bakarra. Hilaren 19an berriz elkartuko dira eta ezustekorik ez badago irailaren 21an, 22an eta 23an lanuzteak egingo dituzte Arabako metalgintzako langileek. Bestadetik superberriakek, BM saltoki handiak kateko denda batzuk kudeatzeko erabiltzen duen enpresak jarduna eteteko lan erregulazioa hasi du. LAB sindikatuak jakinarazi duenez Amurrioko, Laudioko, Ugaoko eta Bilboko 7 kaletako BM shop dendak ixteko asmoa du. Itxiera horiek 70 langileren kaleratzea eragingo dute. Halaber, neurri bera aplikatuko dute Rosima 2020 SM-en Barakaldoko BM shop kudeatzen zuen enpresan lan erregulazioen inguruko kontsulta epean asteazkenean hasi da eta hilabete luzatuko da. LABek aitortu duenez erabakiak ezustan harrapatu du. Iragan uztailean zuzendaritzarekin izandako solasaldietan irail amaierarako bilera batzuk adostu baitzituzten. LABek bere ordezkari guztiak ditu gai aztertzeko eta aurreratu du bide guztiak agortuko dituela lanpostuak defendatu eta lan erregulazioa eragozteko. Ordea ekonomiaren bueltakoekin bukatzeko Ipar Euskal Herrira salto, Frantziak gogortu egin nahi ditu langabezia saria jasotzeko baldintzak. Emmanuel Macronen gobernuak saria jasotzeko lan egin beharreko hilabeteen kopurua eta saria jasotzeko aldi aldatu nahi izatea gura du ekonomiaren egoeraren arabera. Eztabaida handia izango da, sindikatu guztiak kontra baitaude. Frantziako presidentaren bigarren 5 urtekoan lehen erreforma handia izango denan, bart jarri da abian langabezia aseguruaren modulaziorako proposamen onartu duenean ministroen kontseiluak eta haren inguruan sindikatu guztiak daude kontra. Berez, erreforma aurreko 2019ko erreforman jasotako neurriekin jarraitzera dator, urriaren 31an iraungintzen baitira. Berritu behar dira besteak beste gaur egun saria jasotzen duten langabentzako baldintzak eta baita kontratu laburren gehiegizko erabilpena egiten duten enpresentzako bonus-malus sistema. Kontua da luzapen horiekin batera langabezia saria jasotzeko baldintzak gogortzen dituen aldaketak egin nahi dituela gobernuak. Gaitz aldatzeko berriz Iruñera joango gara orain. 1423an sinatu zen Iruñean hiriburua osatzen zuten 3 burgoen elkartean eta aurten urtero bezala udalak itun hori ospatzen du batasunaren pribilegioaren egunarekin batera. Ospakizun hauek aitzaki hartuta kalera atera da Iruñeko erreakzioa, jendeari galdetzera ea zer dakiten batasunaren pribilegioaz eta bide batez ea harro sentitzen diren Nafarroako hiriburuan bizitzeaz. Bueno, bihar privilegioaren eguna da, bai, ezagutzen dugu ekitaldi hori, baino egia esan, historiarekin zerikusia duela badakit, baino besterik ez, udal kontua dela, nahiko instituzionala, eta ez dakit herritarrentzat parte hartzeko aukerarik ematen duen, igual ikusten du sobera instituzionala bai. Burgoen batasuna ospatzen den eguna asko gehiago ez dakit, badaki ze gauzak egiten dien alde zarrean gutxi gora bera, baina hori da dakidana.
que se celebra o se conmemora los años de que se unió los tres barrios o burgos, los tres burgos. Ez nekien ez da eguna eta ez da zer. Los burgos y eso. Muy bien, ¿por qué no? Oso, beti da nik asko maite dut hiri hau eta asko gustatzen zaite hemen bizitzea. Bai, Aldesarrean bizi naiz, bere gora-bera guztiekin, baino hala ere asko maite dut, bai, auzoa eta hiria. Arro nagoen, bueno, ez dakit, pozik, hemen goa naizelakoz, baino besterik gabe. Ez dakit izatea naiz hemengoa, edo Lizarrakoa, edo Tuterakoa, euskalduna naiz, eta arro nago, horretaz bai nagoela arro. Sí. Bueno, los que somos de Pamplona, normal que nos sintamos orgullosos de ser, sí. Sí, tranquilamente. Lo mejor que me podía haber pasado, venir aquí. Yo también me siento orgullosa de ser de Euskal Herria, pero, hombre, lo primero para Pamplona. Bueno, esango nieke gainontzeko Euskal Herritarroi distantzia berbera dagoela handiko ona hemendik ara dagoena, ez? Da ematen du askotan Iruñara etortzea kostatzen dena eta askotan bai, hemen bizi garenok, Nafarroan oro har bizi garenok ikusten dugu irakurketa asko egiten diela kontuan hartu gabe hemengo benetan bueno, pues izaera, nortasun propioa eta ditugu napar sentimendu hauek askotan kontatu aintzat hartu gabe. Bueno, Euskal Herria oso anitza da eta hemen Iruñean gustora bizi gara, herri txikia, goxoa, familian bizi garela. Eta, bueno, garro ere Bilbora joaten garenean, hango gauzetaz gozatzera, edo Donostira, edo Gasteizera, edo Tuterara, edo Beasainera, ez dakit, ez? Gustora egoten algara, non nahi, jende jatorrekin baldin gaude eta plan ederra bada. Bai, hemen ambientona dago, bai, eta gero jendea oso jatorra, bai. Hemen ere badago saltza, bai, etortzeko eta dena, bai, animatzen du jendea etortzea eta, bai, bisita egitera. Iruñatik Ordiziara aipatu dugu lehentxeago ere, atzo Arabako Laleze gaztandegiak irabazi zuen Ordiziako gazta txapelketa 9.600 euro ordaindu zen Enkantean. Laleze Ilarduiako gaztandegiak irabazi du Ordiziako 59. gazta lehiaketa. Guztira 48 parte hartzaile izan dira aurtengo txapelketan, iaz baino bi gehiago. Gaztandegi arabarrak Karrantzako edo Ardi latzen esne gordinarekin egiten ditu gaztak. Lehiaketan parte hartzen duen gaztaren erdia daztatzeko unean, epaimaiako epaileek jaten dute eta gazta irabazlearen erdia Enkantean ateratzen da. Lehenik eta behin, eskerrik asko, ilusio handiz jaso genuen atzoko saria. Aspaldidanik finalean sartzen gebiltzan, baina atzorarte ez genuen lehen postua lortu. Eta faltazitzaigun saria zen hau. Plazaratutako gazta, gure gazta guztiak bezala, gure arkumen gatzari naturalakin egitakoa zen. Eta hau, atzokoa, martxoko gazta bat zan eta ketua. Iaz 9.400 euro ordaindu ziren Enkantean, aurten berriz 9.600 euro eta Bastidako mitarte upategiak eskuratu du. Bigarren saria extra gaztandegiarentzat izan da, gaztandegi arabarra baita ere. Ordiziako garaikurra diploma eta 850 euro jaso ditu, eta hirugarren saria Otatza gaztandegi ordiziarrak irabazi du, kasu honetan 500 euro jaso ditu. Eta horrela iritxera albistegiaren amaierara aurretik aipatu legez, nera Kortajarena Euskal Herria Bilduren legebiltzarreko koordinatzailea izan du gaur, eguerdiko magazinean gonbidatu nagusi gisa. Bada, haren elkarrezketarekin utziko zaituztegu jarraian, horren bestez besterik ez gure aldetik hauek izan dira eguerdiak gurean aurrutz dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzun aldiro, 11 esatarian ondo izan eta bihar arte. Eta gunero legez eguneko elkarrizketari atea irekiko diogu, horretarako